Ez aurrera eta ez atzera, etxean gorde ginen denok. Mundua eten zen, mundua eten da. Eta harekin gu ere bai. Duela kasik 15 urte Donostiako giro kulturala hankazkora jartzeko asmoz sortu ginen tokako lagunok. Sortu ginen herriari zerbait eskaintzeko, baina ez genekien, herria zela eta artistak zirela guri zerbait emango zigutenak. Ezin dugu horregatik, guztiagatik, eskerron handiagorik sentitu. Pentsatze hutsak utzikara ematen du, ehunka emanaldi, milaka lagun, milioika bihotz taupada. Zu, izan altzara inoiz geure aretoan. Zenbatetan sentitu zenuen bizitzak merezi zuela. Astean zehar pilatutako ostia txar guztia dantza izerditu horietan urtzen ari zela. Merezi izan zuen, ez duzu uste? Artistako holtzan, haien aurrean zuek eta tartean geu, bitartekari izatea zarro. Geldirik geratu behar aldugu, ez aldute merezi urteotan gurekin izan diren taldeek, eta gurekin izan diren zaleek eman diguten guztia gukaiei bueltan itzultzea. Horregatik erabaki genuen zuentzako, denentzako kontzertuak egiten hasi behar genuela berriz. Plaza bat eskaini, emateko eta gozatzeko. Birusa oxigeno partikulen artean nahasi bazen, geu ere halaxe egingo dugu. Musika partikula txikiak, airera nortez. Itxi begiak eta entzun ondo. Ez altzarete dagoeneko zerbait entzuten hasi.
uraren bezertzetik burutzaren zagon eman eskua guri. Aixo, arratsaldeon. Hau bazuek, egurra. Bueno, ze gustora. Aspaldiko partez hori amplifikadorik jabe jo gabe, eta hoixe. Kriston gozamena. Zuentzat eskerrik asko hori egoteagatik eta egurra. Hau bazuek, goazen! Hau zuretzat, txaman.
dugula sugearen gozagoina. Hau, eskerrik asko. Bueno, baita ere mendik esertu nahi diogu dokako jende guztiari, aukera hau emategatik, Hamaika telebistari baita ere, emititzagatik, eta hoize, eta baita ere musikari guztiei, teknikari guztiei, promotore guztiei, gaztetxe guztiei, sala guztiei, hori, abere laizter posible degune danok elkarrekin ontaz gozatu, eta hoize. Egurra, apazuek, guazen.
Eskerrik asko, hau bazuek. Venga, ba, neuta zeu.
asko, haupa. Bueno, samar dizugu hemen publiko txiki bat dukagula, ekipoan. Goran daude, haupa zuek, eskerrik asko. Back in town. Berriz irian gaude. Egurrerako prest. Haupa zuek. Vamos a aprovechar también para mandar un saludo a toda la gente de Chile y de México que nos está viendo, amigos y conocidos. Aupa zuek, eskerrik asko. Back in town.
Apa, eskerrik asko. Mil esker. Bueno, baita ere esan behar dizuegu, bizun bitartez egin ditzazkezuela zuen ekarpenak, aportatu nahi badiozue hori gaurko kontzertuari. Los que queráis podéis hacer una aportación por Bizum, en el teléfono que os pone ahí en la pantalla. Y eso, eskerrik asko danoi, etortzagatik edo egotegatik. Eta hoxe, espero dugu laster elkarrekin egotea, eta elkar ikustea. Hau batzuek, egurra! Eskerrik asko. Bueno, hoxe, berriz eskerrak eman dokako lantalde guztiari, Amaika Telebistako lantalde guztiari ere, hau batzuek, mil esker. Eta hoxe, bagoaz azkenarekin. Lainoa, espero dugu laizter hori estenatokiren batean aurkitzea edo elkartopo egitea eta danok gozatzea hontaz. Hoxe, beste bat arte, hau batzuek.
Lainoak harrapatu zituen egunean bizirak utzi zintuen orduetan zigorrak atxilotu zituen. Argiak zentzuratu zuen itzalaz bizitza elikatzen duzu